baitxuler, zer modu zauzie, beste hilabete bate, gainera ez da dozen hilabete, urtarria da, 2019 zuokaz urte barrion, baitxuler! Urte barrie moduen, nik gaur sekzio barrie... Sekzio barria? Beste bat. Eta zuzara... Zure alteregoa. A ber, nori zengo naz? Eta zure izena da? Ba, zure moduen ane. Vale. Bueno, esaten egona zena baitxuler, sekzio barria eta sekzio honetan erakutsiko dotzuedana da egunean zehar euskera biltzen dugunok egiten dugu zen akatsa eta konturatu bez eskaren egiten txarto edo ondo dauzela. Adibidez, lehenengoagaz hasiko gara zenbat biderrez ikusiko zenduen zuok tabernatan salda badago. Salda badago? Esaldi, salda badago. Zuzen, ala oker erabilten gabiz. Oker. Seguro nau, txartu dagoela. Ba ez? Zuzena da, salda badago, zuzena da. Erabilian bai salda badugu salda, salda ere badago. Salda beroa, punto, fin. Salda badago, egokia da. Urrengo esapideagaz jarraituko dut. Ia zelan esaten dagoen anek. Ane, ze ordu da? Hombre, ontsi momentuen, ez dakit egia esan. Ordu batak laurden gitxi, ordu batak eta hogei, ordu batak laurden gitxi, ez dakit. Ez dakit. Uau. U. Zer? Arazoen badeko zu? Ordu batak laurden gitxi, ordu batak, eta ordu batak eta hogei. Hori askotan entzuten da, askotan erabiltzen da. Zuzena da hori? Nik beti izan dut oran. Así que bai. Ba ez. Ez da zuzena, baitxulers. Erabili bardana da ordu bata laurden gitxi, ordu bata edo ordu bata eta hogei. Oin ez dakitela esan duzu. Niri pertsonalki asko kostetan jata bat hori singularren egitean. Nik betidanik esan dut ordu batak eta laurden ordu batak eta hogei. Txarto, egunero zeu zer ikasten dugu, baitxulers. Bai, zenba gauza ikasten gauzen. Zelako sekzioa. Bier, YouTubeko tendentzieta. Venga, ba. Seguro baietz. Wow, jarraitu. Broma izen da, ez dakit broma kartza. Zeu zate, parkatu, venga ba, parkatu nazazu mesedez. Ez, baina ideia hona da urrengo adibide moduan. Ondo dago esan da, barkatu nazazu edo etxaitut barkatuko. Hombre, ba, momentu susteot ez dutela ziertu bat bez. Baina ez dakiz epentxeu zuk erantzun, nik ez dut erantzuko bat bez. Ba, ez dago esan dantza barka nazazu edo ezaitut barkatzen. Zuzena dana da, barka iezadazu edo ez dizut barkatzen. Niri honeme bai, ez tozte ondo soneta belate. Baina, bueno, aldatxa izango da. Nila... Ez que oso txarto gelitzen nabil. Egie da. Barduen, igual, hemen jara. Kut. Hane, badakizu taula grabetan, ez da, tinot, hori grabe dutxu. Ai, ama. Baina bai, nik uste ja zarratzeko ordua dala. Baitxulers, gaur 3 gauza erakutsi dutxu edaz, eta datorren hilerako lana. Fijatu metroan, tranbian, trenean, gauza asko dauz, txartu erabiltzen dugu. Fijatu, eta zerbait ikusten baduzue, arreta emoten dutxuena, ba, iruzkinetan idatzi, eta horrengo sekzioan, horren buruz ingo dut berba. Eta bapes gehiago baitxulers, gaur estrene dut sekzioa, espero dut zuen gustuko izetea eta asko ikastea, eta datorren hilean hemen, barriro. Musu asko, agur!